Honek, barenesak eta doket eten denuziak bera zertuziozen, topailozen. Parrako bana zaurla. Berdu bi, eurotxoarriko giru. Eta gero horren parientie horkue, bengetxekue? Bengetzeko getzak, harrika ez ezen, firmetako sotzela eta firmaio, hola. Gero parkaskaz etorro zabaldet, Gregorio, tiesi, Celestine. Tia Celestina zan, Feliperen Andrie. Eta berez, zuen zenitarteko batek firmatua ban... Lengo zuen. Berak ez jakin firma, hola. Eta gero barkamena eskatzen etorri zan orduan.